Egun hon guztioi eta ongietorriak Euskal Herria Bildu eta Guenjiel Europa Artaldeak antolatu ditugun klima politiken inguruko nazioarteko konferentzia honetara. Jende mordoa zarete e, pantailaren bestaldea duela egun batzuk irureun inskribatuen langa gainditu genuen aixe eta tatu horrek e, gaiak interesa pizten duela erakusten du. Beraz eskerrik asko interesagatik eta horregoteagatik. Nire helburua laburrean jardunaldi hauen egitearen arrazoiak azaltzea da eta hauen inguruko xehetasun gutxi batzuk ematea. Amarkadak dira gure sistema sozial eta ekonomikoa baliabideren erabileraren inkuspuntu batetik, planetaren kapazitatearen gainetik dabilela. Gaur egungo bizimolde eta kontsumo mailak asetzeko, kapitalaren metaketa bermatzeko, azkunde mugagabearen gurpil zoro hau mantentzeko, baliabide naturalen esplotazia muturrera eramandugu. Eta inertzia arriskutsu batean murgildurik, datozen benaonaldiei zegozkien baliabideak xautzen ari gara, trukean ahitutako planeta bat oinordetzan utziz. Gure jarduera, edo metabolismo sozial eta ekonomikoaren ondoriolatzak ordea, dagoeneko ezkuta ezinak dira. Gure zibilizazioa dagoeneko mugatua den planetaren geruza eta txoko guztietara heldu da, eta guztiak eraldatu ditu. Ordainetan datorkigun klima larrialdi goerak, arreta eta kezka piztu dituzte ere, antzeko ausnarketak egin ditzakegu bestein bat adierazle ekologikoekin. Biodibertsitate edo lurre emankorren galerarekin, kutsadurarekin, baliabide energetiko zein mineralen agorpenarekin, argi gorri geienak piztuak daude. Eta norabidea mantenduz gero, planetaren mugekin egingo dugun talkak dagoeneko hasia den talka honek gure eta gure ondorengoen bizibaldintza materialak nabarmen kaskartuko ditu. Naturari, hau da, gure buruari, deklaratu diogun gerra da, hau, irabazi ezineko gerra, eta azaleratzen ari diren arazoen aurrean, bi aukera baino ez ditugu, azkar eta sankonki eraldatu, edo trompatu, kolapsatu, hortik jardunaldien izena. Krisi ekologikoa ordea ez da, aurrean dugun erronka bakarra, Amarkadetako oldarraldi neoliberalaren ostean, erronka ekologikoa bestein bat erronkekin gurutzatzen da. Elite kontratu soziala apurtu dute, ezberdintasunak areagotu dira. Iparego edo genero arrakalak sakonak dira. Eta igogailu sozialetik baztertutakoen zerrenda gero eta hundiagoa da. Eta ziurgabetasunaren aurrean, irtenbide autoritario eta baztertzaileak indartzen ari dira, hemen ez gara denok kabitzen lelopean, eta ez dute jarraitzailerik faltako, baldin eta egoera lazgarri honi irtenbide, sendo eta alternatiborik ez badiogu parean jartzen. Horregati diogu finean, arazo ekologikoa, afera ekologikoa, lehen mailako arazo politikoa dela. Eta premiazkoa dela, ezkerretik, irtenbide kolektiboak diseinatzea. Eta diseinuak guztionzat baldintza material minimoak bermatu beharko ditu, bai noski, baina ezin bestekoa da aldi berean mugen inguruan aritzea. Ze mugarik ipini ezean porrot ekologikoa emango da eta hau ematekotan itzulerarik gabekoa izango da. Beraz, planetaren kapazitatearen gainetik gabiltzan neurrian, ekologia kontu sektoriala izatetik erdigunera etorri zaigu. Estrategikoa izatera pasatzen da eta ezkerreko indar eraldatzaile orok egoera.